Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, eta gaurkoan Lizarrara hurbildu gara, bertako konpartsako juntakidea den Carlos Solari elkarrizketa egitera. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Konta eguzu, Carlos, noiz sortu zen bertako konpartsa? Lizarrako konpartsa 1905 urtean dantzatzen ziren hemen ditugun erraldoiak Lizarrako kaleetatik. Urte hortan heldu zela Espainiako errege bat, Alfonso Amairua, uste dut, eta hor badaude argazkiak agertzen direla erraldoiek. Eta gero, beste urteekin, ni ezagutzen dudanaz, 80. hamarkadan, Lizarrako gaiteroak bultzatuta, animatu zuten dantzari batzuk parte hartzeko konpartsan, eta hor sortu zen elkarte bat, eta orain hori gara, elkarte bat dantzatzen duela Lizarrako erraldoiak. Erraldoiak eta burondiak dira Lizarrako udaletxearenak. Eta guk gara orain elkarte bat dantzatzen ditugula erraldoi horiek. Lizarrako gaiteroek bultzatuta eran duzu sortu zela konpartsa? Sortu, orain dagoen, momentu honetan gaudenak, hortik gatoz asko, bai. Eta ze helburu betetzeko sortu zen bere momentuan? Lehen, hasieran, erraldoiak dantzatzen ziren bakarrik Lizarrako jaietan, eta berez udaletxeak kontratatzen zuen jendea erraldoiak paseatzeko kaletatik, ez? Eta, ikusita beste toki batzuetan egiten zutela, dantzak eta hori, kezkertzen da, erraldoiak ikustea kaletik eta dantza egitea erraldoiak, ez? Orduan, modu bat, festa kalaitzeko eta, ondo pasatzeko, sufritzeko, baina. Urte haunitz dituen konpartsa da bertakoa. Ze pertsonai aukeratu ziren, edo zer dakigu hasiera horietan hautatu ziren pertsonaien inguruan? Figura hauek, badira enkargatu ziren Zaragozako egile bati, eta badira buruhandiak, badira Zaragozan dauden anai-arrebak. Zeren egile egin zuen Zaragozako buruhandiak ere bai. Eta erraldoiak izan behar ziren hasieran, Don Quijote alde batetik eta erregina ez dakit. Baina ez dakit metal asko zuen erraldoia edo ez dakit zer, eta orduan azkenan badira Juan de Labrit eta Doña Blanca de Navarra direla koetanoak. Eta gero badago, beste bikote bat, direla errege beltzak, errege moroak edo. Urte guzti hauetan, orain bertso urtez, eboluzio nabaria eduki izango duzue konpartsaren barruan, ze pertsonai sartu dira ordundik gaur egun arte, eta ze aldaketa eman dira? Hor, konpartsa zuen 4 erraldoi, 8 buruhandi, 4 buruhandi handiak, gero galdetu gutxen dizu izenari buruz, eskasko dira, eta 3 zaldiko, hemen deitzen zaio, kaballiko txepe. Gero, 1988 urtean, berritu zen, replikak egin ziren, zeren erraldoi zaharrak, edo hori, aitona amonak oso pisutxoak ziren, 70 kilo inguru. Orduan, egin ziren replikak, 50 kilo ingurukoak. Eta horrekin ere, buruhandiak. Orduan, daukago orain konpartsa dena
errepikatuta. Baditugu zaharrak eta baditugu berriak. Karo, 2005 urtean, zaharrak genituen, zaharrak berritu genituen 100. urtemuga zenez, ropa eta konponketak egin zenen, berritu ziren. Karo, bazeuden berritutak, orduan, bukatu genuen 8ekin dantzatzen. Karo, lau zaharrak, jarraitzen zuten pisatzen 70 kilo. Eta hori, jende asko gaudenean eta gogotxua gaudenean, ateratzen ditugu 8ak. Karo, dantzak ikusgarriagoak dira, 8 erraldoekin. Eta orain, badaukago ari gara berreskuratzen Puy Andres, direla Lizarrako patroiak eta, bueno, eta hori, argazki zaharretan agertzen bazuten lau erregeak gehi bi dantxariak. Eta orain, ari gara berreskuratzen, Lizarrako udala sustatu zuen presupuestos participativos, eskaintzen ziren proiektuak, eta herrikoak bozkatzen zuten ze proiektu guztien zaien gehien, eta aurten bozkatu ziguten guri, eta horren ari gara berre egiten, hori, Puy Andres, baina gaur ezin izango duzu ikustea, ari dira prestatzen, argazki zaharretan, bai, ordea. Bertze batean ikusten ditugun, gaur eguneko pertsonetan zentratuz, kontatuko diguzu pixkatola ze pertsona dituzuen konkretuki eta horietako agian ezagunenen ezaugarriak zeintzuk diren ere bai? Bai, erregeak dira, bi errege txuri eta bi errege beltza. Errege txuriak hori, Juan de Labrit, Nafarro Reinuko erregea, eta Doña Blanca de Navarra. Ez direla koetaneoak, ez diren elkar bizi, baina, Nafarroko erregeak izateagatik, eta errege beltzak, ez dakit, errege beltzak. Eta gero, buru handiak, badira, el robaculeros, el berrugón, el tuerto y el boticario. Badira figura handiak, eta gero baude beste lau txiki, direla Aragoia, los aragoneses, Rescata Mutilla y los vascos o los abuelos chochos, que son la abuela chocho y el abuelo chocho. Eta gero, hiru kaballiko txepe, hiru zaldiko. Eta hori, esan behar, Lizarrako buru handiak, oraindik botarrinak dira txerri, egiten dira eskuz eta dira txerriko bejiga, hartu behar da eltegian, gatxan bota, banan puztu eta gero lehortu behar dira, hortik daukagu, gero irakutsiko dizuegu. Baina, hori da gauz bat mantentzen dela Lizarran eta garrantzitsua dela, pentsatzen dugu polita dela, ez?
Gero pertsonai hauen egilei dagokionez, imaginatzen dut ere bai, hastapen horietan egileak eran duzun bezala Zaragozan eskatu ziren, baina denboraren poderioz aldatu duzu kontua? Bai, hori ni izenetarako oso txarra naiz. Hasierakoa zen Bartolome erdaki zer, eta gero replika 1998koak egin zuen Iruñan, Blas, ez dakit orain, bueno, egin izan ziren Iruñan. Eta orain, Puy Andres, ari dira, hor egon zen, dago Aitor Calleja eta eskuartean, aritzen direla horretan, eta, bueno, azkenean eskuartean egiten ari digu. Gero materialari dagokionez ere, erraten zenuen, lehen pertsonaiek pisu handia zutela, gaur egungoek imaginatzen dute xauliagoak edo pisu gutxiago dutela. Zer aldaketa daude erabiltzen diren materialetan? Karo, lehengoak ziren arkaitz kartoizkoak, ez? Karo, oraingo materialak, hori, ez dira horren astunak. Fibra vidrio, baita ere hori arroparekin igual, ez dakit dago, pisua dago kabaietean, dago bustoan, eta gero arropa ere bisaltzen du. Bueno, hori material hobeagoak daude, edo esan horren arinagoak, orduan horrekin lortzen da pisua kentzea. Eta pertsonaien jantzi dagokionez ere, ja beren egileek ekartzen dituzte edo zuek arduratzen zarete bertzen nonbaitetik arropa egitea? Ez, hor hori, berritu zirenean, karo, urtetan edo 80 urtetan, arropa erabiltzen, zikintzen da, purtzen da, segun on dauden gordetak jaten dituzte zaguak, ez? Eta replikak, janskera hartu zen argazki zaharretan ikusitako nola ziren jantziak. Adibidez, oraingo erregina beltza txuria, ez dakit, frankismoaren garaian hori jarri zioten kriston peineta eta ez dakit zer, eta lehengo argazkitan ez zuen olakorik. Orduan, saiatu zen diren berskoetzen besteak. Eta orain Puy eta Andresekin, baita ere daude argazkiak, eta badago jendea oraindik oroitzen dela zelako ziren koloreak eta hola. Orain ja pixkat dantzak eta erabiltzen dituzuen doinuen galderetan, ze doinu erabiltzen duzue dantzatzeko? Karo, gu hori gaitarekin egiten dugu dantza, musika eta hori Lizarrako gaiteroak ematen digu, eta batxutan egiten ditu moldaketak espreski, adibidez larrain dantza egiten dugu, prestatu zuten moldaketa, horren luzea ez izateko. Eta, batez ere hori, baditu kale jirak, kaletik ibiltzen garenean, gero bals mota ezberdinak, lau zatikoak, bost zatikoak, eta baita ere jotak, dantzatzen ditugu, moldatutak, larrain dantza, eta ez dakit, gustatzen zaigu dantza egitea. Gero ja, hori musika eta horretikan jakiten duena badaki zelan den, baina, batez ere balsak. Eta koreografia nola etengabe egon behar izaten zarete berrikuntzak sartzen, edo ja baduzue errepertorio bat eta... Bueno, hori, izan behin azten gara repertorio salbaltzen, konpartsikide bati, hori, pentsatu du dantza hau, ez? Eta, aurretu gaude, kideen gogoen arabera. Bagara jendea, baina, batzuk desagertzen dira, jendeari kostatzen zaio baita ere sartzen, ez? Baita ere, hori, jaietan ferraz egon ordez, erraldoekin 50 kilokin gainean paseatzen, hori da militantzia ere bai. Ez da gozoa, ez? Baina, hori, zer gogotsu gauden, egiten dugu. Aurten, izango dugunez beste bi erraldoi berriak, ez berdina da, lauko dantza egitea, edo 6ko dantza egitea, orduan gara prestatzen, dantzak 6rako moldatzen bizkara daukaguna, eta berritzen, eta...
Carlos, zein izaten da zuen urteko agenda edo ze ekitalitan hartzen duzue parte? Nagusi eta Lizarrako festak. 7 egunak egiten dugula eta hori da konpromisoa udaletxearekin egin behar duguna, ez? Eta hor jaietan dago historio potente bat egiten dugula, erraldioen agurra. Lizarrako musika bandarekin egiten dugu dantxa plazan, eta Ibaiega dantxa taldekoak ere dantxatzen dute, elkartzen dugu banda, dantxariak eta erraldoiak. Dantxa guztietako ez, baina eta egiten dugu plazan, agurra egiteko jaietan. Gero, jaietaz aparte, orain maiatzako 25ean da Pui Patroia, eta azken bola honetan ari da sustatzen jai txikiak moduan, ez? Hor, urteroz ezin gara atera, zen urte honetan adidez ez dakit aterako garen oraindik, zeren batzuk badute eskontxak, beste batzuk kanpoan daude, ez da festetan bezala, badagoela mundu guztia abuztuan jai, orduan, gaude jendearen arabera, ez? Eta Lizarratik kanpo ere, badire ekitaldiren batean parte hartzen hori deituz gero, hor badaukogu, erraldoi dantxariak egon behar gara, ari gara erraldoi dantxariak, baina gero baditugu burua hundiak eramaten dituztenak, ez? Normalen jente gaztea dela, baina, deitzen digutenean, egon behar gara dantxariak, baina baita ere, hori, udaletxeari eskatu behar zaio, zen erraldioak udaletxeak dira, ez dira gureak. Eta gero, aurrekontua, guk eramateko, figurak eramateko, eta zeo zer gehiago, baina, guztietar igual ez gara ateratzen, baina bai guztoko dugula ateratzea. Konponketa lanei dagokionez, nola egiten duzue lan hau? Orain, beti existitu da irudi bat dela mantenimenduko pertsona. Berez, udaletxearen enlazea dela, ez? Eta bera arduratzen da, batez ere, hori egotea botarrinak, hori maskuriak edo nola, hemen botarrina deitzen zen diote, burondia jotzen dutenarekin. Izan behar du hori prestatuta, eta gero ropa garbia, Lizarra jaietako, eta mantenimendu orokorra. Badago figura hori, gero gaude elkartekoak, eta elkartekoak arduratzen gara, baita ere, hori koordinatzen mantenimendukoarekin, gauzak ondo uzten, eta batzutan, apurtzen zaio, erdaki zer, mantenimendukoa konpontzen du. Gero gauz gorkorrak direnean, sartzen gara guk konpartxakoak. Begibistakoa da, konpartxa handia zaretela. Zenbat partaide zaudete momentu hauetan? Momentu hauetan gaude, 23 dantxari, eta burondiak 12 gora. 15, 16. 23tik, guradina dugu ja, eta ez bada gerria, da belauna, hor gabiltza aurten adibidez, pandemia garaian, egon gara egin ditugun saioak, udaletxeko baimenarekin, egin genuen protokolo bat, maskariarekin, garbitzen, erraldioa sartxe eta ateratzean, eta ensaiatu izan dugu, baina hori jende berria apuntatu da. Baina, hala ere gaude justo. Orduan, deialdi bat egiten dugu, ez? Hori, noski baietz, deialdi egin behar, bai. Norbait animatzen bada. Eta taldean, emakumearen presentzia, zer nolakoa da? Bai, badaukagu, momentu honetan bat, eta deialdi egiten dugu, aber animatzen den gehiago. Izan genituen 3, baziren bibizki, metro 50, metro 60koak, egon ziren 4-5 urte. Hori. Bai, eta burondietan ere bauden eskak ausartzen direla ere burondia jartzera eta botarrinakin korrika egitera.
Eta zer ematen du pixkate, konpartsa baten barruan egoteak, gustatzeaz gain buru handiak eta erraldoiak eta dantzatzea, baina zer gehiago ematen du ere bai? Talde bezala, talde dinamika bat sortzen da, zer da goren atzean? Bai, gustatu izan zaizu hori, bada sakrifizio, ez? Bada hori, jaiak bizitza beste modu batez, ez? Erraldoi barrutik ezberdina ikusten dira, ez? Eta umeen ilusioa eta ez dakit, gustatu behar zaizu, ez dakit nola zelan aipatu. Osea, ez da dirua, ez da, bada, ez dakit, kompromisoa edo talde baten pertenentzia ere bai, ez? Talde baten pertenentzia, eta, bueno, bada topagune bat, baitere jende pentsakera ezberdinekin topatzea, azkenean topaguneen falta gaude, erraldo konparsa da topagune bat, ez? Guztia daukagu dantzatzeko gogo hori, baina bestaldetik ematen dizu beste motatako jendeekin egotea, ez? Eta ikaste prozesua nola izaten da? Pertsona bat interesa duenean bertan parte hartzea, nola erakusten zaio erraldoiak erabiltzea eta dantzatzea? Hori, etorri izan direnean, egiten dugu bi ensaio ezberdina, ez? Hasieran ordu erdi batez ere kale jirak, ez? Kaletik ibiltzekoa, eta gero, bizkanaka balsaekin, errezenak hasieran, eta, bueno, bakoitza ja ausartzen dena, ez? Poliki, ez? Progresio beki. Eta erraldoi hauetako bakoitzak zenbat erabiltzaile behar ditu, gutxi berak, ekitaldi bakoitzan? Hombre, gutxienekoa da bi, zeren bat ezin da, hor txandatu behar zara. Kopuru polita da 3 erraldoi bakoitzeko. Zeren ja, gero baldin bazaude lau, sartu orduko oztu zara, ez? 3 inguru. Jende askoren sorte hori ez dugu izan, ez dakit sorte gero izango den maderikazioa, baina 3 erraldoi bakoitzeko polita da, kopuru polita da. Izango zen noberena, ez? Bai. Eta kilikietan? Kilikietan, horiek dute... Horiek bakarra doaz. Osea, bakoitza bere irudiarekin. Orain dago jende pila nahi, urteroz dago jendean buru ondia izan nahi duena. Baina azken bola honetan, bai, orduan ari gara, bai, berregiten, buru ondi bakoitzeko 2 egotea. Edo errezenak direla janskerak, edo baitera hobeto pasatzen dute beraiek. Laguntzeko baita besteari jartzen eta, bai. Zein da finantzatzeko duzuen modua? Hori, udaletxearekin daukagu konbenio itxartuta, jaietan dantzatzeko, zeuzer banatzen da dantzarien artean, baina zeuzer geratzen da konpartxan. Eta gero, egiten ditugunean irteraldiak, hortik ere, soberan gelditzen dena, jartzen da. Gero, segun gogoaren arabera, baditatu genuen bideo bat, Lizarko jaietan agurra egiten duguna bandarekin eta hori, eta adibidez hori salgai dugu. Bada modu bat, hasieran da gastoa, eta gero, Caja Ahorros de Navarra egin zuenean, tu eliges tu decides proiektu hori, baita ere horretan, eta hori, orain proiektu presupuestos participativos hortan, aurkeztu ginen eta eman digute. Bada modu bat, aurreratzeko, hori, udaletxea ere jartzen du, hori mantenimendurako, arropa garbitzeko, mantenimendu pertsona hori ere aparte doa, eta, baita ere hori, soberan ez dago, baina, tartean nahi duzu egin erraldoi topaketa bat, eta hori garestia da. Normalean, baita ere gertatzen da, udaletxeak kezkatzen direla erraldoietaz bakarrik jaietarako. Nahi dituztenean dantzatzen ikuste. Urtean zehar, berdin zaila berdin, baina baude gauz garrantzitsuagoak, erraldoiak baino, eta bizka bat aztertuta gelditzen dira. Ze eragin zonarpen sozial
ikusten duzun herriaren gandik Ni konpartsarekiko? handia ikusten dut, zeren, karo, ja, horren beste urte egonda, jende zaharra oroitzen du bere gazteria. Jende gaztea ez dakit zer duten erraldoiak, umeen txako diala hostia, ez? Eta, esate duzu, goizak ateratzen gara guk, karo, guraso horiek, ume txiki horiek, nora zer egiten dute, nora doaz? Azkenean dira txikien jaiak, ez? Zen, badira hori oso txikiak direnak, eta gero, baita ere 14, 13, 14, 15 urte dituztenak, burondiak dago berenak, korrika egiteko eta... Ez dakit, bada jaietako, ez baziren egongo erraldoi eta buru handiak, eta ez baziren egongo txaranga kalean, ez ziren festak izango, ez? Lizarren ere gainera, hasierako eguna da, deitzen zaio, Viernes de Gigantes, erraldoien ostirala, da eguna. Berez, Lizarren baditu erraldoiak sarma, hori. Zuen konpartsaren barruan, zeintzu dira pertsonaik maitatuenak? Niri erregina beltza gustatu izan zait beti, dantxatu izan dut, ez badu, eta gero, buru handia, hortik atxean dagoen laguela txotxa. Gero bakoitza du bere gustokoenak, hori dira nire gustokoenak, ez? Erregina beltza eta abuela txotxa. Carlos, bukatzeko, egingo zeniguke azken hausnarketa bat, etorkizunera begira ere bai, zer gustatuko litzaizuken konpartsarekin gertatzea, eta aurrera pauso nahiko zenituzken ematea, bertan? Ez dakit, ni eskorra naiz. Baina, esan nahi dut hori, 2 urtetan koronavirusen kontu, ni uste dut gizartea desaktibatu dela pila bat, eta erraldoiarena barne, ez? Ez dakit, etxean sartu gara denak, eta nahi dugu atera kalera, baina hori, konpromisoa, implikazioa eta hori, ni uste dut desaktibatu dela pizkat gizartea. Horren aurten ikusiko dugu, nola pasatzen den festak, eta, baita ere implikazioa behar da. Guk ere azten gara ensaioekin, azte santuan edo orain aprila hasieran, eta, maiatxan daukagu, Pui Virginia atera alba da, eta gero festetan 7 egunak. Azkenean bada larun batero geratzea ensaiorako festetan egun denak atera, da kriston implikazioa. Jendea gaztea erakartzen dugun, baita denborazko egoteko konpartxan ez, baina, ikusiko dugu, ez dakit. Seguru kontua berbiztuko dela, poliki-poliki, historia polita duzue, eta horrela jarri dezala ere bai. Mila esker, Carlos. Venga, zuei, agur.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.